Primeran fe bat. 150, 20. Gidaririk gabeko autoak, bai ala ez. Gidaririk gabeko autoak zer iruditzen zaizkidan? Niri printzipioz, zientzia fikzioa. Bai, filmetan eta ikusi izan ditugu, baina ezin dut imaginatu ere egin gidaririk ez duen auto batean ibiltzea. Haze beldurra. Bueno, erotu egin gara, ala. Ez dakit zer esan. Beira, irakurri dudanez, oso seguruak omen dira. Antza denez, segurtasuna bermatuta dago auto hoietan. Puntako teknologia erabiltzen dute auto hoietan, eta izugarrizko probak eginarazten omen dizkiete zirkulazioan jarri aurretik. Eta hori gutxi balitz bezala, trafiko arauak errespetatzeko diseinatuta omen daude. Ez altzaizu zoragarria iruditzen arau austerik egiten ez duten autoak erabiltzeko aukera izatea. Ezin dugu ahaztu, auto istripu gehienak gizakiok eragiten ditugula. Hortaz, niri aurrerapen handia iruditzen zait. Bai, hori entzun da zoragarria dirudi, baina kontuan izan behar da, gizakiok sortzen ditugun teknologia guztiek dituztela akatsak. Hortaz, ez gaude arrisku horietatik salbu. Hori ukaezina da, ezta? Eta hala gertatzen denean, zer egingo dugu? Ez dugu jakingo arazoen aurrean nola jokatu? Ulertzen dut, ezagutzen ez dugunari beldurra izatea. Baina, pentsatu nahi dut, auto horiek martxan jarri aurretik, ikastaroren bat jasoko dugula. Gertalitezkeen balizko egoeratan zer egin jakiteko. Tira. Niri izugarrizko mesfidantza eragiten didate. Ikastaroak ikastaro, azken finean, beti egongo ginateke, makina baten mende. Niri gure errepideetan gertatzen diren istripuak murrizteko aukera paregabea iruditzen zait. Egun, errepideetan gertatzen diren istripu gehienak gehiegizko abiaduragatik gertatzen dira, eta ibilgailu horiek abiadura mugak errespetatzen dituztenez, oso baliagarriak iruditzen zaizkit. Eta ez hori bakarrik. Auto horiek zentsoreak ere omen dituzte inguruko irudiak eta soinuak jasotzeko eta interpretatzeko. Hau da, inguruan dauden pertsonak, txirrindulariak, motozaleak edo objektuak detektatzen omen dituzte istripuak ekiditeko. Hori onura handia da, ez duz uste? Bai, akatsik ez dagoen bitartean, bai. Baina lehen esan dizudan bezala, akatsen bat baldin badago, berdin, gertatuko dira istripuak, ez? Bueno, nire ustez, zero istripu gertatzea ezinezkoa da. Baina kontua da, ahalik eta istripu gutxien gertatzea, ezta? Bestalde, beste onura bat da, horrelako ibilgailuek aniztasun funtzionala dutenen autonomia bultzatzen dutela. Bestela esan da, ibiltzeko arazoak dituztenei, itsuak direnei eta abarrei, batetik bestera mugitzeko askatasuna ematen diete, inoren mende egon gabe mugitzeko aukera, eta izugarrizko abantaila da, ez da hala? Bueno, bai, alde batetik onartzen dut, pertsona horien bizi kalitatea hobetu egingo litzatekeela, baina beste alde batetik ez didazu ukatuko beste batzuentzat oso kaltegarria izan litekeela, ezta? Izan ere, zer gertatuko litzateke autobus gidariekin, taxi gidariekin, kamioi gidariekin eta abarrekin. Haientzat ere onuragarria izango litzateke? Sobera egongo lirateke, ezta? Begira, hain zuzen ere. Irakurri berri dut, gero eta gidari kualifikatu gutxiago dagoela garraiorako ibilgailuak gidatzeko. Gaur egungo gazteek ez omen dituzte gustuko lanbide hoiek. Eta arazo handia omen dago sektore hoietan. Antza denez, auto hoiek irtenbidea emango liokete arazo horri. Eta enpresek dirua aurreztuko lukete. Dirua aurreztu? Soldatarik ordaindu beharko ez luketelako izango da hori, ze gainerakoan, jakin nahiko nuke mota horretako ibilgailu bakar batek zenbat balio duen.
ziur izugarrizko dirutza balioko dutela, eta hortaz ez lirateke denon eskura egongo, luxua izango litzateke, Bai, horretan arrazoi duzu. Baina norabait joateko taxia hartu behar izan ezkero, adibidez, taxiak berak aukeratzen omen du ibilbiderik laburrena, eta hori omen da aurrezteko arrazoi nagusia. Hots, etengabeko joan etorrietan, kilometro gutxiago eginez, dirua eta denbora aurrezten omen dituzte. Diozuna entzunda, auto horiek ezin hobeak dirudite, baina nien naiz askorik fio. Behin martxan jartzen direnean frogatu beharko da, benetan nola dabiltzan, alegia fidagarritasun sendoa eskaintzen ote duten. Dena dela, konturatzen zara aipatu duzun guztia balizkoa dela, ezta? Zorionez iristen direnerako ez gara mundu honetan egongo, gurean horrelako autoak ikusteko urteak pasatuko dira oraindik. Ez pentsa, Ameriketako estatu batuetako hainbat lekutan jada martxan omen daude. Eta badakizu, han gertatzen den guztia uste baino azkarrago iristen da ona. Beraz, azti ibili.